Larun batean jokatu zuten Elizondon aurtengo Nafarroako bertsolari txapelketaren finala, eta lehen aldiz desenpateak erabaki zuen. Xavier Silveira eta Julio Soto aritu ziren nor baino nor, eta Silveirak jantzi zuen txapela, Nafarroako bere 6. 5 puntu baino gutxiagoren aldearekin iritsi ziren aipatutako 2 bertsolariak kartzelakoa kantatu eta gero. Luzapenean lehendabizi ofizioka aritu ziren Silveira eta Soto, gaia jarrita kiniela egin zuten 2 lagun ziren. Zuk, Xabi, nahiago duzu partidua irabazi eta kiniela galdu. Julio berriz partidua galdu eta kiniela irabazi. Dirua da gehien bat, jokoan duguna, baina irabaztea da komeni zaiguna. Diruaren gainetik dago osasuna. Kiniela finean zer dugu bat tombola, nik aberastu nahi dut sakela eta ola, hortik aurrerakoak neri 5 ajola. Ondoren kartzelakoan 2 bertso josi zituzten. Aspaldiko partez bertze bat eskatu dizute. Gaur bihotza eman dizuet, nik gehiago eman ezin, igual konformatu behar duzute musu honekin, igual konformatu behar. Momentu hontan sentitzen naiz ez alda gauza ezaguna, txapelik jantzi ez duen Nafarroko txapelduna. Nafarroko bertsolari txapelketan 617 punturekin lehenbizikoa eta ondorioz txapelduna Xavier Silveira. Txapeldun horre Julio Soto. Luzapenekoa saio politari jarritako amaiera izan zen. Bertsolari guztiek maila ona eman zuten. Silveiraz eta Sotoz gain, Erika Lagoma eta Inigo Elaetxeak ere lortu zuten Euskal Herriko txapelketarako txartela. 3. sailkatu zen Lagoma, ura ere polito aritu zen kartzelakoan. Eta zainduzu eskelan, nere ondoan egoten zara, baina falta zait epela, hilda bazeunde bezala. Inigo Elaetxea ere ondo aritu zen, kartzelakoan bere amona izan zuen gogoan. Alzheimerrakin oeskinean egoten zinen, hain zuzen gaixotasunak etzidan utzi, nik nahi nuena erraten. Bereziki ederrak izan ziren Jon Barberena 5. sailkatuak kartzelakoan botatako aleak. Berriro konkistatu nahi duen maiteari kantatu zion. Zu falta zara, neska airosa, baietz berriz erdietxi, biharrezin bada etzi. 6., 7. eta 8. sailkatu ziren Julen Zelaieta, iazko txapelduna, Xavier Legarreta eta Ander Fuentes Iturri. Maila txukuna eman zuten 3. Ta zebilen gizona indarka, pixka gehiago eta tain egingo zun kaka. Trialai, larai, lai, laralai, egingo zun kaka. Aurpegi horrekin zertan begira zaudezu, zen ere pitilina gustatzen altzaizu. Larai, laralai, laralai, gustatzen altzaizu. Gazteak gera, ta joango gara, aurki beste baten bila. Finala bertsolaritzaren besta handia izan zen eta egundoko giroa izan zen. Lur dantzalekoa txiki geratu zen eta zale askok kanpotik jarraitu behar izan zuten saioa aretora sartu ezinik.
Aretoa txaloz eta animoz bete zen bukaeran, entzuleek txalo zaparrada beroa eskaini zieten Silveira eta Sotori. Hauxe izan zen Silveira txapeldunaren agurra. Baina txapel honek dauzka, helburutzat lau pareta, Itxur, Santx, Portxu, Tamakin, maite zaituzte gulako, pila, pila, pila eta maite zaituzte gulako.